Bigarren ariketaren zuzenketarekin hasiko gara, enuntziatuan ikus dezakegun bezala, 3-2 eskalan marrazteko eskatzen digute, pieza bat, baina pieza horren 2 bista direnez, 2 marrazki egin beharko ditugu. Lehenengo zatia, ariketaren lehenengo zatia, eskala iruki bat osatzea da. Ikusten duzun bezala, enuntziatuan ez digu kotarik ematen, ez dakigu zenbakizko neurririk, baino badakigu fidatu gaitezke ematen diguten irudia benetako neurrian dagoela eginda. Eskala irukia egiteko, 2 ardatz marraztu eta bertan unitate berdineko distantziak marraztuko ditugu. Kasu honetan, eskala 3-2 denez, egin dezakegu ardatz batean 2 eta bestean 3, edo 3 bakoitzean, ez dago arazorik. Garrantzitsua dena da, unitate horiek berdinak izatea 2 ardatzetan. Behin unitate horiek marraztuta, lotu beharko dugu batetik 3 eta bestetik 2. Honez esan nahi du, beheko ardatzean edukiko ditugula neurri errealak eta goiko ardatzean edukiko ditugula neurri distortzionatuak, neurri eskalatuak. Edo gure emaitza, azken finean. 2 bista ditugunez, 2 iruki egitea oso interesgarria da. Horrela ez zaizkigu neurri guztiak pilatuko ardatz batean edo bestean. Oraindik jarraitzen dugu ariketaren eskalaren atalean. Gero etorriko da marrazketa. Zer tokatzen zaigu? Enuntziatuko neurriak konpasarekin bildu, jaso eta bekaldean marraztea. Bai? Beko ardatzean marraztea. Lehen esan dizuedan bezala, alde batean bista batekoak eta beste aldean bestekoak jartzea oso erabilgarria da. Behin, neurri guztiak sartu dituzunean, lerro paraleloz, goiko ardatzera eraman ditzakezu. Eta goiko ardatzean lortzen duguna neurri eskalatuak dira, alegia, emaitzan sartu behar ditugunak. Berdina egingo dugu, adibidez, neurri horizontalekin. Kasu honetan, ezkerreko bistan ematen digutenarekin. Hemen interesgarria da, neurriak bata bestearen atzetik eramatea. Eta ez egitea transformazio bat, gero beste bat eta gero beste bat. Eraman neurri guztiak beko ardatzera, egin paralelo guztiak morearen ondoan, eta hart jaso gero transformaturiko neurri guztiak goiko ardatzetik. Urdinez azaldu diren horiek gure oinarria izango dira marrazketarako. Lehenengo marraztu beharrekoak 3 ardatz horiek dira, bai? Lerro horizontal bat eta horren elkartzut diren 2 lerro vertikal. Horietara eramango ditugu bai erradioak eta lerro horizontalak, bai? Lerro horizontal horien altuera izango da erradioen berbera. Hauekin batera beharko ditugu lerro vertikal batzuk, eta hori da piezaren zabalera markatzen dutenak. Horiek ere eramaten ditugunean sortuko dugu sare moduko bat, sareta bat, retikula bat. Eta retikula horretatik aukeratu beharko ditugu benetan piezari dagozkion lerro horiek. Eta horixe da dana, pieza kanpotik markatu, azpimarratu bere forma, eta ja puntu ekstrak irabazi nahi badituzu, zebreatua egin mozketaren zonalde horietan.